Ni naiz, batzuk Jone deitzen diote, itxian beti, eta Juan Amari, Salaberria, Lizarazu. Lezon jaioa, Don Romanekin, itxian, kale Tonimare kalian, 1956an, apirilak 18an. Gurasoak, lezokoak, atia kalekua, izena Miguel Salaberria, Zufiria, eta ama baserrikoa, abendaino baserrikoa, Maria Lizarazu. Lizarazu, Salaberria ere, beharrena. Hiru aizpa izan du gera, eskola joan ginen, bai. Eskola, herriko eskolara, hemen hori bakarra zen. Eta horrela joan izan du gera. 6 urtekin hasten ziren, baina ez dakito. Nik etxean traba handia ematen nien amari ozer. Gauza da, irakasleakin hitz egin zula eta 5ekin hasi nintzen. Tokatu zitzaidan Señorita Mariakin, baina bai, nirekin oso atentzio ona izan dudu beti. Señorita Teresakin ere asko, 3 urte horrekin, asko ikasi genuen. Guarditan, klasea bukatu ondoren, hileran, Cara al Sol o Vive España o kantari, ateratzen ginen kalean. Eta gero hileak behin nola, juten zen hasieran Don Ramon, jo Don Inazio, bisita txiki bat egitea, erlegioa, enziklopedia bat genuen, eta dena handikan. Guk ez genuen beste liburuik enziklopedia, eta gai guziakan. Giroa, politikaz ez errez. Etxean gauza gutxi hitz egiten zen garari hartan, gerrari buruz, jendea isiri zegoen. Eta pasazuten nakin, eta gero bildurrak eta bar. Nik atia oso gazte hiltzen, eta gogoratzen naiz, gaur egun hainbat galdera egingo nioke. Baina, eta gauza asko jakindu dut nire amangatik. Atxan gauzak amangatik. Gerrari buruz zerbait izketan, eta atxari galetu niola hil alduzun. Gerra gararian hil alduzun norbait. Ez da egiten ez gogoratzen zer antzun zidan. Baina, hemen pistolakin azaltzen da. Miliziano, no. Bagoatzen nahaz kontatua, Basarra inguruan, zebiltzala, eta atzetik ja nazionalak heldu ziela, eta alpargata galduta, Urrulioko beko aldi hortan, nola metazpilan sartua angordeta, nola egontzen, bestea pasa arte. Eta gero Santoian harrapatu zuten, geroztik azartuko zen hor, itxarkundia. Eta Santoian zebela harrapatu zuten, beata jende asko, tartean beste lezokoa Sarasola, eta eman zuten Deustora. Eta handik Lizarrara. Lizarratik beste hau gaizki zegoen, Sarasola hau, eta eraman zuten Kantabriako ospitalatean.
Valdecillas. Eta nire atia, trabajadores eta Hueskara kondenatua. Trenean, jongo zian. Oinez, Lizarrako kartzelatik. Sí, pero hola ere. Lizarra. Teruele... Horregatik asko bidean gelditzen ziren, ez? Horregatik, izoztuak. Oinez. Izoztuak, oinez. Batallón de trabajadoresea, kondenatuak. Teruelea aileatutan, aitea oso gaizki bidean. Usten du jende asko gelditu zela, izotza, negua, hormatua, oinetakoak eta behar bezalakoako egokiak ez, jendea bidean gelditu zela, baina handexante. Eta atxade gaxo aileatu da Teruelea, Terueleko kartzelara. Ara aileatu, eta hango jefe bat, lesokua zen ere, Salaberria bat, Luisen atxa. Eta beak zerrenda ikusi ez, lesokoa eta Salaberria, nahizun jakin, ia zeintzen. Eta ikusizun, nire atxa gaxo zegoen, orduan utzizun sendatu arte, kartzelan, eta gero libre askatu zuten. Eta gero soldaduzka egin beharra izan duzun. Baina nik atxai beti ezagutu dut komprometitua panfletoak itxian ikusten dituen, papel cebolla finoi, letra txikiekin. Orduan bestaldetik pastel zituzten. Eta banatzeko eta ezagutu ditut, gauza da, orduan hiltzen Pio XII. Eta Juan 23 aukeratu zuten indultua emantzun. Eta indultu horrekin gelditu ziren libre. Batzen gau batian, nola etorri ziren Elita Luke gure itxera, esan ez, nola indultua izan duzuten eta ja ez zutela delitorik, juiziorik.